Abduktorea indartzea. Alde batera etzango gara, landu nahi dugun hanka goian dugula. Behekoa tolestuta mantenduz, goikoa luzatuko dugu. 10-15 zentimetro bereiziko dugu posizioari 5 segundos eutsiz. 10 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu. Ohiko akatsak. Aldakaren errotazioa eta oinak gora begira dezala ekidingo dugu. Behatzak aurrera begira ditugula ziurtatuko dugu. Hanka aurreratzea ekidingo dugu. Zangoa, gorputz enborrarekin lerrokatuta mantentzen saiatuko gara.